Gaur hemen Guggenheim museoaren aurrean bi deialdi egin nahi du bereziki maiatzaren 18an M18 plazara ekimenaren baitan, ez? Aurrenekoa gogoratzea Euskal Herri osoko 200 plaza baino gehiagotan mobilizazioak izango direla egun horretan eta zentzu horretan ezinbestekotzat jotzen dugu jendearen parte hartzea eta mobilizazio uste baitugu azken asteetan argi geratzen ari baita gobernuak eta batik bate Espainiako gobernuak immobilismotik involuziorako bidea hartu duela eta horren aurrean ezinbestekoa dela jendearen parte hartzea eta espetxe politikaren aldaketa giza eskubideen errespetua konponbidea eta bakearen aldeko autoa egite duten herritarrak M18 plazara ekimenean parte hartzera gonbidatzen ditugu. Deialdi berezia egin nahi diogu Euskal Herritik kanpo dauden Euskal Herritarrentzat bai ikasten, bizitzen, krisiaren ondorioak pairatzen edo bizitzaren beste bide batzuk hartuta atzerrian dauden pertsonei eta gure aldarriekin bat egite duten lagun horiei maiatzaren 18an dauden hirian euren bizitokian plazetara jaisteko eta aldarri hauek lau haizetara zabaltzeko. Dagoeneko baditugu konfirmazio batzuk, Bartzelonan izango da mobilizazioa, Bruselan bebai, Argentinan eta lanean ari gara hitzordu gehiago definitiboki konfirmatzeko. Eta azkenik Euskal Herritarrekin batera, kanpoan bizi diren Euskal Herritarrekin batera, deialdi egiten diogu ere, mundu osoan zehar baita ere, gai hauekiko elkartasuna edo sentsibilitatea daukaten pertsonei, baita ere, deialdi horietan parte har dezaten edo deialdiak antolatzeko. Eta.